Laugarren ipuina. Lehoia, beia, hauntza eta ardia. Handi eta txikien arteko partila ez da inoiz berdina. Hala da esana eta hala izana, irakasten digun bezala ipuin ederronek. Beia, hauntza eta ardia elkartu eta lagundu ziren behin, lehoi batekin izan harrapatzen zena, elkarren artean partitzeko. Basoan zebiltzala, harrapatu zuten basauntz bat. Lau gara, esan zuten lehoi ez beste hirurek, eta laurdendu behar dugu basauntza hau. Geldi, geldi, dio lehoiak. Naiz ni abere guzien buru eta nagusia. Lauren bat zorzait alde honetatik. Bigarren laurena ere neuri dagokit, naizelako sendoena. Hirugarrena ezin inork kenduko dit, zuek baino harinago ibili naizelako, eta nigatik izan ez balitz, iez egingo zizuten basauntza hauek. Laugarrenari ukitzen dionak, jakin beharko du izango nahuela ni bere etzaia. Beldurrak isildu zituen beste hirurak, eta ikasi zuten urrengorako ez laguntzea, ez burua bat egitea, lehoi sendo eta arroarekin. Ipuin honek irakasten die gizon argal, mehe eta nekazariei ez burua bat egitea beren hartu emanetan, berak baino handiagoekin. Hauek badira arroak, askoiakin eta okerrak. Nekea izango da argalentzat, irabazia sendo dirudunentzat. Horiek gizenduko dira, nekazaria argaltzen den denboran. Laguntza tarezazu berdina, handiagoa izango da kaltegina. Nahi baduzu igo goregi, jaitsi beharko duzu beheregi.